DBH-aren, sartzen nahi nahiz beste, sartzen nahi nahiz beste. Labor. Ni horrengo urtean sartzen naizela. Ni horitzen naiz, euskaraz mintzatzen hasi nintzela klasekoekin eta iakoekin. Precisamente, euskaraz mintzatzeko kanpaina bat abian jarri genuenean, ordu arte asko jotzen genuen erdadara, eta horritzen naiz, guk etera izan genituela ikastetxean, Frankoren irudiak, esanez, mila esker lagunok, euskara zuei esker desagertzara doalako, eta nik lortu ez nuena zuek lortzera zoazetelako, eta kartel horiek jartzen genituen bitartean esaten genuen, agian koherentena zela guk ere euskaraz mintzatzea, eta horrela egin genuen. Horrezu dago? Horrezu da. Zigarrena da? Zigarrena. Atarran. Atarran? Bai. Eki kaso egunak ez ditugun egiten nire Nafarroan, kongresuak ditugu. Gure garaian heldu ginen oso gehi talde izatzera. Hemen garai horretan 5 talde. Orain berriro daude posia egongo da, hemen Billarrian egongo da, ez? 14. Baina mobilizazioak adibidez murrizketen kontra gehiagotan. Goliko ikastetxetan egin izan dira historiak ez. Ibaetak jarraitzen du izaten leku lasaia? Piskat bai. Gaztizek ere bazuen pixka bat, zera bat, empujea, baina beti Ibaetakin biltzan ganean hauez. Gipuzkoarrak jarraitzen dute herri dauzoan bitatzen, baina universidades izarratzen baldin badira da klasera joteko edo apunta egartzen. Guk ikusten duguna entzara, belaunaldi berria jaiotzen nahi dien bezala, igual kolpatunak izan diren zonaldetan bertan dela berreskuratzen nahi dela ikasle mugimendu bat, nortasun bat, sujetu izaera bat, borrokalako green bat bertan ikusi garriak ez dago, Gasteizen bertan hezkuntza herriarentzat dinamikak eman duen guztia, eta aldi berean Iruña herrian, 2 urtetatik ona, egiten nahi diren bilakaera guzti hori, manifestu bat bandera gisa hartuta, kalea berreskuratzen, ikastetxetan kriston mugimenduak sortzen, hiribasi berari zuzenean exigentziak egiten, inolako lotxa, konpleju barik ez ezer, eta jarrera borrokalari bat, iraultzaile bat, demostratzen, ez? Gazte mugimenduaren parte izatea eta ikasle batzalekin antolatua egoteak ez zituen gaitu pertsona bezala.